gure erlojuak 12 ordu ditu. Batetik hasita, biarekin jarraitu, eta buelta osoa 12 ordu bete arte. Baina badakizu zer gertatzen den? Egun batek badauzkala 24 ordu. Orduan zer gertatzen da? Buelta baten ostean, bigarren buelta hasten dela 24 orduak bete arte. Horrela, honelako erlojua daukagu. 1, 2, 3, eta lehenengo buelta ematen duenean berriro bigarren orduekin hasten da bera. Erloju batek bi ardatz behar ditu orduak adierazteko. Luzeena, hau, minutuak adieraziko ditu. Eta laburrenak, orduak adieraziko ditu. Bi hauek, hemen erdian lotuta egongo dira orduak eta minutuak adierazteko. Ikusten duzuenaz, orratz batek minutuak adierazten ditu eta besteak orduak. Zergaitik minutuak? Minutuak dira hemen agertzen diren marra txikitsu horiek. Vale? Eta hauek izango dira orduak. Apuntatzen ditu bakoitzaren, zenbaki bakoitzaren ordua. Ados? Minutuena goian dagoenean 0 minutu eukiko ditu. Eta hemetik marra bakoitza pasatzen duenean 5 minutu, 10 minutu, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 eta 60 minutu eukiko du ordu bete batek. Ia ba, ze ordu da orduan? Horretarako, gure erlojua beharko dugu. Ordua jakiteko, minutuak 0 puntuan egongo dira, eta orduak batean, beraz, esango dugu ordu batak direla. Ados? Jarraitzen badu, eta orain, bi zenbakian badago, esango dugu ordu biak direla. Baina, denborak aurrera doa. Eta orain, lauak dira. Baina kasu honetan ja, hau ez dugu erabiliko. Lauak direla esango dugu. Gogoratu, lauak garrantzitsua da. Denbora aurrera doa, eta bostak direla esango dugu. Ados? Eta erlojua aurrerantza badoa, 6ak direla, 6ak direla, 7ak direla, 8ak direla, 9ak direla, eta horrela, buelta osoa amaitu arte.